Arratsaldeon eta ongi etorriak 11 gara solasaldi zikloaren 3. saiora. Ainhoa Latatu nauzue, gure esku zuzendaritza taldeko kidea eta saio honetan apurbe moderatzaile, bideratzaile lanetan ibiliko naiz. Esan bezala, aurretik beste bi saio izan dira, aurretik naziometroaren emaitzak ikusi ditugu eta baita ere ibili gara hizkuntza politikaz eta euskararen normalizazioaren inguruan berbetan. Oraingoan hezkuntzaren gaia dakago mai gainean eta hezkuntza sistema propio eta burujabe baterantz begira jarriko gara, batez ere bi galdera buruan dauzkagularik. Batetik, hezkuntzaren ikuspuntutik zertarako behar dugun burujabetza edo zeren bueltan ari gara burujabetzaz ari garenean, hezkuntzaz ari garenean edo hezkuntzaren sistemari buruz ari garenean, eta nolakoa izango litzateke burujabeki eraikiko genuken hezkuntza eredu hori. Bai? Apurbet, bi galdera horiek izango dira gure iparra, eta horren inguruan botako ditugu beste galdera batzuk, gure artean ere badakagu zer esan, zer aportau, ez da nola nahiko gaia hezkuntzarena, hainbatean gure artean atera den gai bat da, garrantzitsua denaren seinale, eta gure asmoa da, dauzkagun behar eta dauzkagun gabezietatik, baina baita ere indargunetatik abiatuta, eta etorkizuneko klabe batean, lortu nahiko genuken errealitate hori elkarrekin irudikatzea. Hori izango litzateke, solasaldi honen helburua, ez? Elkarrekin eta irudikapen hori etorkizuneko klabean irudikatzea. Nirekin batera ikusten duzuenez, hiru aditu dauzkagu bebai, iritziak eta gure bizipenak eta gure aportazioak elkarbanatzeko. Ane Ablanedo, lehenik eta behin, ongi etorria, irakaslea eta pedagogia askean aditua. Nora Salbotz, nire eskumatara, Amaiurgo eskolako zuzendaria eta ikasiko kidea, eta azkenik Pedro Macho, arratsaldeon, eta Eusko Jaurlaritzako hezkuntza saileko ikuskaria, ez da? Bueno, eta beste gauza eta beste batzu gaixo, baina... Hain bagio, aterako ditugu. Hori ez da importantia. Aterako ditugu, bestela. Bai, azkenean zer garen bebaik guzti hori. Azkena, besterik ez da, ez importantiena. Oso ondo. Bueno, pues, solasaldia abiatzeko, abiatuko gara testu ingurutik, ez? Bakoitzak be, azkau hori, gure esperientzia, gure bizipenak, baina burujabetzaz ari garenean, hezkuntzari dagokionean, burujabeak algara, eta igual lehenengo zuri begiratzen dizu, zurekin hasiko gara onduritzen bazaizu, gai horren bueltan eta burujabetzaz ari garenean, hezkuntza sistema edo gure hezkuntza eredua ze punturaino da burujabea? Bueno, erantzuna oso argixea da, ez da. Gure hezkuntza sistema ez da bat ere burujabea, hori errealitate ukoezina da. Aurreko beste solasaldi baten, Paul Bilbao, aipatu bazan, herri honek hiru gerriko nagusi daukozala, gerriko legegilea, betearazlea eta judiziala. Geure hezkuntza sistemak horrek hiru gerriko berberak badaukoz, argi dau, eta hori errealitate momentuz behintzat ukoezina da. Argi dagona da, Euskal Herria herri bat dela, ia inok ez dugu hori ukatzen, herria gara, kultur propioa, identitate propioa, hizkuntz propioa, begibiztan da hori dana, baina politikoki, juridikoki eta administratiboki argi daude bai, bi estatuetan zatitute gagozala, geure herria bi estatuen artien zatitute dagola, eta ez hori bakarrik, badeko guz, lau, gitxienez, lau administrazio diferente, Nafarroa, Euskadi, deritzona, Iparraldea, Estatu Frantziarra eta Estatu Espainola, hori guztiek geure ganindaz, eta horren eraginez, egiturak eta horren ondorixoz, hezkuntza sistema bakar bat bez ez dakau.
Ez dakau, hiru gitxien ez dakau, ziparraldekue eta ego Euskal Herrixari dagokizionez, ba, Euskadikoa eta Nafarrokoa. Eta hainbat gauzatan, hiruren artean oso diferenteak. Ordun, hortik abiatute, ba, ez da burujabea, geure hezkuntza sistema ez da burujabea, ez da bakarra, bez? Eta, ba, ez dakagu momentuz, eskumenik, hezkuntza arautegia geurie egiteko, geure herriaren beharrizanei, geure herritarren beharrizanei, erantzun biko lixoeken hezkuntza sistema bat diseinateko, montetako, esartzeko, eta horretarako beharrezko arautegia egiteko, arautegi propioa, ez dakagu momentuz eskumenik. Eta aretxarra hau, eta honegaz amaitzuko dut, niretzako, ez dakagu ondino ahalmenik geure hezkuntza sistema horren oinarri eta xede izan biko liraken funtsezko balixoak eta printzipioak eta gidalerroak eta definitzeko, bez? Errealitatea hoxe da. Bai. Ane zu irakaslea zara Lapurdin, eta seguramente, berak aipatutako gabezi horiek ere, Nafarrokoa zara berez, Nafarra zara, baina irakaslea de Lapurdin, zuk zelan bizi dozu hori, ze oso agerikoa da, administrazio ezberdina, sistema diferenteak? Bai, horri heldu aurretik, segia da, nire zentzurretan ere posizioa privilegiatua da, nahi baldin baduzu nolabait esateagatik ongi ezagutzen dudalako, ze diferentea den Frantziar estatuaren okupaziopeko nolabait esan lurraldetan zer gertatzen den, eta zer gertatzen den Espainiak menderatua duen lurraldean, ez? Askotan esaten da, herrian hitza garela, eta ez da aniztasunik, dagoena da, hangoa aniztasuna da frantsesa, eta hemengoa da espainola. Esan edut, hori oso garbi ikusteta, ez? Bizizara pixka bat alako eszizio batean bezala, ez? Oso nabaria da, hanze gutxietxia dagoen euskara, ez balda medakizu ongi frantsesa, eta esan edut, bizipen oso potenteak izan ditu, eta inzuzen ere ikusteko zenbateraino dagoen gure herria menderatua, ez da? Esango nuke, ados nago noski, berak esan dako guztiarekin, baina hori dena oso errez labur biltzen da esanik gure herria menderatua dela, eta askotan konplejo izaten dugu hori esateko, ez da? Eta horrek dena esplikatzen du. Ez da, ez dugula eskumenik, batzutan esaten dugu ez dugula eskumenik, euki algo bagenu bezala gure egoeran, ez da? Pixka saiatuta edo negoziatuta edo ez, herri menderatua gara. Ez gara, biztan dena buru jabeak, eta niri buru jabetza ere hitza gustatzen zait, nola ez, ez zure buruaren jabe izatea, zure duintasuna edukitzea, da hori dena oso gauza polita da. Baina hori, berez herri batentzat buru jabetzak esan nahiko lukena, askoz ere grafikoago eta garbiago erakusten du, niretzat behintzat, independentzia hitzak eta autodeterminazio hitzak, ez da? Horan, gure herriaren zoritxarrerako independentzia galdu zuen aspaldi, eta horan, beste estatu batzuen okupaziopean eta agintepean manatuta baizi gara, eta hor noski, hori ukatua duen herriak ez du ezer. Beraz, gure hezkuntza sisteman egin daitezkela gauzatxoak eta, ba nahi baldin baduzue, bai, nik ez dut esango ezetz, baina gure hezkuntza nahi duena, jar dadila, benetan herri honen independentziarako bidean. Ez baita, beste bide zuzenagorik. Bakizu, gainerakoa da, energia xauketa, eta bar, posible balitz herrientzat independentziarik ukangabe, posible balitz, zera, hezkuntza, zera, agindu alizatea, antolatu alizatea, diseinatu alizatea, hizkuntza normalizatzea, hori dena posible balitz, ez litzateke munduko herri guztientzat, ez bakarrik gurearentzat, ez litzateke lehentasuna independentzia lortzea, independentzia tuzunean hori mantentzea, eta independentzia galdutakoan hori berreskuratzera joatea, ez da, hori lehentasuna da munduko herri guztientzat. Salbu eta gu bezalako herri menderatu eta batzutan ez jakinentzat, non iruditzen zaigun, hori gabe, ere, bizi gaitezkela, independentea bagina bezala, ba ez ara politikak hori esaten du. Bai, azkenean politikak berak markatzen duelako, ez da? Bai, buru jabetzaren ikuspuntutik eta erabaki horiek hartzeko ahalmenaren ikuspuntutik, azkenean horrek emango ligukelako be bai, bagu diseinatzeko aukera hori. Noski. Bai, Nora, zu zuzendari zara be bai eskola batean, beste plano horretatik edo zuk zelan ikusten dozu, mugak nondik nora, edo buru jabetzaren garapena
Zelan ikusten dozu? Aparte legedia edo independentzia edo gure sistema garatzeko bide horretatik apurbet? Praktikatik erantzun bat. Praktikatik nik ustut COVID-ak adibidez erakutsi digun guzi hori, ez? Nola baitere 145 bat ere gertatu zaigulako hezkuntzan, eta kudeatu behar izan da Madrilen eta Parisen agintzen zutenaren arabera. Erraten du, badakit ez ohikoa dela hezkuntzan, igual referente hau, baina Brigitte Basaiok erraten du, sistemak, arrazak eta klaseak eta euro-unibertsalismoak zeharkatutako memoria bat badarabilela, ez? Erabiltzen duela, ez? Kasu honetan espainiartasuna, frantziartasuna ere sartuko nuke. Eta horretarako, bueno, beti jite punitiboko, eta armada, eta gartzela, eta gizakoak datozkigu burura, ez? Erabiltzen dituela, baina berak aipatzen du akademia eta eskola ere horretarako erabiltzen dituela, ez? Eta nolabait ere mamu beltz badela erraten du berak, bere memoria, bertze memoria batzuen gainen eraikitzen duelakoz, eta hori aukerarik ez dielakoz ematen. Eta horixe berarako ere, ez, bere hizkuntzak inposatzeko, bere tradizioak, bere eredu estatuaren, eredu heteropatriarkal hori inposatzeko, ere daude sistema, hezkuntza bi sistema hauek. Eta horren gainean hori dena kuantifikatzea, oso zaila zaigu biztan da, oso zaila zaigu kuantifikatzea zer suposatu duen frantziar irautzaz geroztik bi sistema horiek guregan egin dutena, ez? Baina kolonizazio horiek guregan izan duten ondorioa, baina garbi dago, ez dakit, askoz ere euskaldunagoa zela, eta hori badago jaso eta historia liburuetan, askoz ere euskaldunagoa zela adibidez Iruña herriko edo zein herri txiki, maizu erdaldunak etorri ziren artio, adibidez, ze ondorio izan ditu horrek gure kultur transmisioan, gure memorian, gure ezakite herri jakintzan, ez? Euskalo, eta lata guziz ere ez nuke dena beltzean jarri naiz eta oraintxe aprobatu den Madrildik datorkigun 8. lege organikoa, gero izango ditu bere aldaera autonomikoak, baina Madrildik datorren lege bada, eta oraintxe ikusi dugu aprilan 6-an adibidez, ez? Nola ibili garen Parisera begira, ea ze baimen ematen ziguten gure hizkuntzan ezia ahal izateko. Beraz, oso drama bada herri honen dako zentzu horretan. Eta alata guziz ere erraten duen, zentzu positiboan ere zerbait aipatu nahiko nukela, izan ere, jazarpen hoiek, ez, sortuarazi dutelako erresistentzia terminotan erantzun bat herri honetan, eta herri honek jakin izan dionik uste dut erantzuten, ez, behar horrei, hezkuntzaren inguruko behar horrei, eta hor ez dakit oso zerrenda luzea egin genezako herri buruz, baina horrek ere identitate sortzeko proiektu terminotan ere identitate sortzeko erantzunak sortarazi ditu herri honengan, eta hasi ninteke ikastolekin, baina begiratu dezaket Eusko Ikaskuntzaren sorreran hezkuntzari buruz erraten zirenak, edo Barriadako eskoletan, edo Landaren mukotan, edo D ereduak, edo udal ikastolaren ez berriki urte urrena egin denean Iruñako udal ikastolarenean, nola erantzun diogun horrei. Eta biztan da, alata guziz ere menpeko gara hezkuntzaren ikuspegitik, baina bueno, nahiko nuke azpimarratu ere bai, herri honek jakin izan diola horri guziari nola baiteko erantzun, erresistentzia erantzun batzutan klandestinidadetik insumisiotik egin behar izan direnak, beti ez direna goxoak izan, bide goxoak ez direnak izan, baina hori ere ekarri nahiko nuke gogora. Bai, igual, zuei komentatu dizue bebai, nahi dozuenean bebai aportatu ba, beste zeo zer, beste islari baten bai. Esan dakoaren inguruan. Nik gauzak esan nahiko nuke, hain zuzen, gu orain mendebaldean, bueno, orain, gu mendebaldarra gara, ez da, Oksidenteko nolabait esan hezkuntza sistema batean gira, ez da gurea, jakina, baina askotan esaten da ez direla hezkuntza sistemak hain diferenteak, ez da, egia da, nik ez dut ongi ezagutzen behar bat Alemaniako hezkuntza sistema, bueno, Finlandiakoa esaten da oso ona dela, eta bar, baina azkenean bakizu zertan diren diferenteak nagusiki, frantsesak frantsestu egiten duela, eta espainolak espainolizatzen du, eta finlandesak finlandiartu egiten du, ez da? Hori da beti lehen helburua, hezkuntzaren helburua lehena, heziketarena da, belaunaldi batek, belaunaldi helduagoak, urrengo belaunaldiari klabeak ematen dizkio, heldu bilakatzeko komunitate horretan da integratzeko, eta hor nazioa. Nazioa da, eta zentzu horretan zure herriak gorpuztu egiten zaitu, ez da kulturaz da gauza zure gandik aparteko bat, eta bar, ez da horren horrek egiten zaitu pertsona, kulturalkin horabait, ez? Eta hori da beti lehen gauza. Horren, nik hori garbi ikustu dut, ari ez, frantxe sistemak, frantxestu egiten du,
Eta espainolak espainolizatu egiten du, euskaraz egiten badu ere, ez da? Eta euskaldunak euskaldun du biko leuke. Hori da. Eta baya, egun egiten dugu. Euskaldun du egiten dugu hizkuntzaren zentzuan, nahi bali mauzu egia da. Eta kulturaren zentzuan, bai. Baina ez dugu gaitasunik, hain zuzen ere, guk komunitate eta herri bezala behar bada aurrei transmititu beharko genizkieken klabe soziopolitikoak transmititzeko. Nik lehen aipaturiko oinarri eta xede, hezkuntza sistemaren oinarri eta xede izan biko liraken balixoak, printzipioak eta funtsezko zera hori xe guztixek. Dana den, nik usteet kontu honen arira, batzuetan hitz potolo ugari erabiltzen dugu zala, hainbatetan mamu bebai bihurtzen dire, edo mito bihurtzen dire, ba, buru jabetza, independentzia, anek edo autodeterminazioa, anek berak aipaturikoak, erabakitzeko eskubidea, subira notasune, ba, klaro, osea, horiek diez, herri guztien funtsezko eskubideak. Punto. Ez da bai da, gehiagorik ez da behar horren inguruan. Baina, hori aitortute eta argi itzite, niri gehien bat interesetan jatana da, horiek eskubideak zertako gure dugu zen baliatu, herri modun, herri bezala. Eta, klaro, horien ondorixua da niri gehien bat interesetan jatana. Eta, klaro, horiek az baliatuz, guk egin gure dugune zer da. Hori da, zertarako nahi dugu buru jabetza hori, ez? Hori da, gakue. Orduan, buru jabetza, independentzia, erabakitze eskubidea horrek funtsezko eskubide hori guztiak, zetako erabili nik pertsonalki oso argi dekot. Osea, horien ondorixoak izan behar direz, herrigintza, gizartegintza, naziogintza, eta azken finean estatugintza. Eta estatuabe bada hor oso barneratute batzuetan dakagun beste mamu bat, aspaldiko beste mamu bat. Bai Frantziako estatue, bai Espainiakue, oitzute gauz, eta arrazoiak soberan eukin joguz, ba, iraganean, norak azaldutakoan oinarritzute eta, baina estatua beti ikusi dugu etzai bezala. Osea, ze oin arte ezagutu dugu zen estatuak izan direz Frantziakue eta Espainiakue. Baina azken finean, ez gaitezen engaina, osea, buru jabetza, autodeterminazioa, independentzia, erabakitzeko eskubidea guk zetako gure dugu erabili. Geure estatu propixoa sortzeko. Herri izateko, ez da? Herri izateko. Herria bagara. Herria bagara. Herri morun esteko gu, herria bagara, nazioa be bagara, gizartea be bagara, baina ez dakagu beste herri batzuek gehienek daukien bezalako estaturik. Hori da ez dakaguna. Eta hori da, hain zuzen ere, tresna hauen bitartez sortu gure dugune. Estatu bet, euskal estatua, euskal errepublika geur. Hain zuzen ere, apirilak 14 izanik, errepublika aldarrikatzeko egun aproposa da. Eta euskal errepublika aldarrikatzeko. Baina, azken finean, guk be estatu bet gure dugu sortu. Orduan, nik usteet, hasibiko ginak ebe bai, apur bet, hori aspaldiko mamua gainditzen. Estatutik datorren guztixe txarra da, Frantziako eta Espainiako estatuetatik oin arte, etorri jakuna, babai, guk geure estatu propio bat gure dugu sortu. Eta zer da azken finean estatue? Egiturak eta arkitektura juridiko, politiko eta administratibo bat. Bai? Baina hori be berezko amaierako helburua ote da, nero ez da palean ez, hori egon biko da zerbaiten zerbitzura, zeren zerbitzura, ostea be, bultaten gara, herriaren zerbitzura, geure gizartearen zerbitzura. Eta zerbitzu hori emona lizateko, estatu horrek sortun biko deuz hainbat sistema. Gizarte zerbitzuak emateko sistema bat, zaintzak bermatzeko
sistema bat, pentsinoak, gauza, osasune, eta besteak beste hezkuntza. Eta hortik etorko litzaiguke, geure euskal hezkuntza sistema propixua. Baina, klaro, hori kokaten dugu, edo kokatu behar dugu, estatu baten barruan. Orduan, estatu horrek lehenetzi biko leuke, bermatu biko leukez, geure herriaren funtsezko, ostea beha ipatuko dadaz, balixoak eta printzipioak. Eta gakoa nire ustetan horretan dago. Zeintzu diez, geure herriaren sustatu, edo geure herrixen, geure gizartean sustatu beharreko funtsezko printzipioak, balioak, eta hori jesek izan biko lirakebe bai, geure hezkuntza sisteman sustatu beharrekoak. Ze elkarri elikatzen dut, zoie, osea, gizarteak, herrixek, estatuek, eta estatuaren sistema guztixek, euren artien, koherentzi bet, egon biko litzake. Eta koherentzia hori, balixoek, emoten da biez. Herriaren balixoak sustatu biko deuz, estatuak eta estatuaren bere barne sistema guztiek. Eta, azken finean, herrigintzarako tresnak diez horrek guztixek, horrek danak. Egitura guzti horiek ez dire berezko egiturak, funtzio bat daukie. Eta, herriak, herriaren beharrizanak asetzea, en zuzen ere izango litzake. Hezkuntzari dagokionez, herriaren hezkuntza beharrizanak eta herritar guztion hezkuntza beharrizanak jakina. Bai. Ez, hortik ez, haunitzetan aipatu izan dugu nolatan hezkuntzan egiten dugun gaur bezalako eztabaidak, ez nolatan gainditzen duen haunitzean hezkuntzaren eremua bera, ez? Ze azkenean Euskal Errepublika horren instituzionalizazioaren muinera jotzen duten kontzeptu eta idei pila bat jorratzen ari ditugu hezkuntzaren bueltan. Egin diezaion bada gure ekarpena hortik ere bai, nik uste dut egiten ari zaiola, de hecho ekarpena zentzu horretan. Orduan galdera litzateke nire ustetan, buru jabetza behar dugu, buru jabetza hori definitu beharko genuke. Eta uste dut hor, bazkeneko nahi bada mendean, ez? Nazio terminoetan ardaztu da batik bat, eta uste dut, zabaldu behar dugula zomo hori edo marko hori, ez dela. Irutzen zait, inondik ere ez genukela hezkuntza buru jabe erdaldun bat irudikatuko, edo ez genuke irudikatu beharko erdaldun bat, baina aldi berean urduritzen zait, ez genukela inondik ere irudikatu beharko buru jabetza edo sistema buru jabe patriarkal bat, estraktibista bat, neoliberal bat, eta bar, eta bar. Eta hor hasten garaia, ez hitz egiten dugunean buru jabetzaz nolabain ikustut, adostasuna gorere bilatu behar ditugula, ez? Igual darabilzkigu buru jabetzaren edo kontzeptu batzuk zahar berritu beharko liratekenak 21. mendearen borroka politikoan, diskursoan eta kinka horretan kokatuko badugu hezkuntza ere, erantzun beharko diogu gaurko galdera guzti horiei, ez? Eta behin hori erranta, pixketoz labur bilduz, ez? Eta gainera hori dena, ez? Izan beharko du nik uste dut, hezkuntza buru jabe hori izan beharko du euskalduna biztan da, feminista izan beharko du, neoliberalismoaren atzaparrez gaindikoa, beraz justizia sozialan, eskubideak eta privilegioak zer diren ongi irakasten duen hezkuntza sistema bat beharko genukela uste dut, eta gainera dimentsio publiko eta komunitarioa uztartzen dakien hezkuntza sistema bat beharko genuke. Beraz, berdintasuna, feminismoa aipatu ditut, eta uste dut horretarako gainera uzten ari dizkiogula hezkuntzari gaurko hezkuntza sistemei eskoletara zoaz, eta utxune pila bat, nolabait ere, nolarren nuke, politizatu gabe edo. Eta politizatu behar dugula hezkuntza erroetaraino, hori iruditzen zait. Eta ekarriko dut adibide xume bat, eta goizean goiz, eskolak zabaltzen ditugunean, hor bada aursaldo bat, ez, eskolako atarian, garbi edatorrena, horrastatua, motxilan badakar gosaria,
egin ditu etxerako lanak, eta gainera dauzka gero estraskolarrak izanen ditu, eta prestatuak materialak, eta bar, eta bar. Eta tea zabaltzen dugu, eta eskola hori garbia dago, eta gero bazkalduko du hor eskola horretan, eta bar. Eta horre denari, beraz, kurrikulumetik hasi, eta hor gertatzen ari den guzi hori ere, politizatu beharko dugula uste dut. Eta sekulako utxuneak utzi dizkiogu, izan ere, akaso sistema honek, saldu nahi izin dugulakoz, eta nahiko irentxi dugulakoz, edo ezakit, bueno, hori izan daiteke arrazoi bat, badira nik uste dut bertze aldagai batzuk, hor eragina daukatenak, hezkuntza toki neutral bat balitz bezala, eta hezkuntza erabat politikoa den toki bada, toki bada. Eta hori nik uste dut hori politizatzea dagokigula, ez? Eta hortik hasi gaitezkela gaurtik pentsatzen, ez independentziaren egunaren esperoan egon gabe, gaurtik pentsatzen edo eraldatzen edo berregiten hezkuntza, ez burujabetzarako bidean kokatuko badugu. Eta azkeneko gauzatxo bat, aurra erdigunean eta ikaslea erdigunean jarri behar dela erraten dugu pila bat aldiz, baina uste dut askotan oso naif gelditzen ari zaigun diskurso baten baitan egiten dugula planteamendua. Aurra erdigunean jarri behar dugula, edo ikasle erdigunean jarri behar dugula erraten dugunean, eta ez badiogu traizio eginen pedago komunista hoiei, hori planteatu zutenei datorkit malagutzi adibidez burura, pentsatu beharko dugu, aurra erdigunean jarri behar dela, ikasle erdigunean jarri behar dela, sujetu politiko bat denean, eta gainera nolabait ere neurri politiko bat ematen digun einean. Eta esan nahi dut honekin, aurrak zeren neurri politikoa ematen digu. Ematen digu anistasunarena, ematen digu irisgarritasunarena, gorputz kapitalismoaren dako edo sistema patriarkalaren dako ez funtzionalak diren gorputzen neurri ematen digulakoz, eta bar, eta bar, eta bar. Hori, gutxi gora. Oso, ondo, oso interesgarria. Bai, guztai atasko hori planteamendue, azken finean labur bildute, zuzendu oker banau, hezkuntza neutralik ez dau. Ez dau. Eta hori ideia guztiz bat dator nik lehen aipaturiko zera hori. Azken finean, herri gintzan, gizarte gintzan eta hezkuntzan, era berean, gakue funtsezko balizioetan datzala. Zeintzu balizioa, zeintzu printzipioak ari garen transmititzen, sustatzen, geure gizartean gero islatuko diezen jokabide zuzenetan, konkretuetan eta giza harremanetan bizikidetzan oro har. Bai, azkenean diseinu hori ere sartuko zen horren baitan, ez da? Eta non egiten dan diseinu hori, eta nortzuk egiten duten diseinu hori, sujetu horiek nortzu diren bebai, astu gabe, komunidade, hezkuntza komunidadea, edo ekosisteman, parte hartzaile asko daudela bebai, eta etorkizuneko gako horretan ere, pentsatu behar dela. Eta gure baitako erantzunkizunak ere alde batera utzi gabe, diseinu bat egin digute, eta guk herri bezala, bagara nor horrei erantzun insumisoak, desobedienteak ere artikulatzeko, Bai, eta inkluso bidea emoteko, hoiei, ez? Bai, nik gauza batzu batzuk esan nahiko nituzke pixkat esan dituzuen gauza batzuen arira. Lehena pixkat aipatu duzu, Pedro, hori estatua, etxaia eta, noski, Frantzia eta Espainia, gure estatu etxaiak dira, garbi dago. Hori arteko geure eskarmentue argi dago. Bai, ez gainera bere helburua gurekin, gure suntxipena besterik ez da, gure desarrerak erra ez da, beraz, garbi dago ez da. Ni bestela ez dut estatuaren kontra deus ere, munduan nor izateko behar duzu estatua, eta beraz, estatua. Estatu batzuen kontra, nik bai, parkatu. Bai, baina. Estatu mota ugari daz, eta batzuk ez dira, bapen eure guztu eta nik Euskal Herrirako horixetako eredu batzuk eneuke gureko inolaz ere estatu fasistak be egon badaz. Ez gu estatu fasista biren menpe gaude, biak neofasistak, kamuflatuak, bere burua demokratikotzat daukatenak, eta bar, baina fasistak dira, violentoak dira, bueno, en fin, izaten aldituzten ez augaririk okerenak, seguri tokatu zaizkigu gainera suntzi zailenak eta zailenak. Hortik liberatzeko, ez da. Baina, nola olako batean nagoen, gainera patriarkala dena, jakina ez feminista, neoliberala, eta dauden, hori, munduan dauden balorik erik eta txarrenak dituzte, eta gainera herri menderatua dituzte barnean, beraz horrelako herri batek, gauza txarrak baino ezin ditu transmititu, inkluso bere biztanleire, ez da.
Baina esan nahi dut honekin nik ere badut nire estatu eredu nolabait esan gogokoa, ez? Mm-hmm. Baina nik nahiko nuke lehenik gurea. Bakizu? Zenola nagoen bat oso txar baten menpe. Eta nire zera bidasoa zeharkatu eta nire herrikideak hango dauden beste olako baten menpe, nik nahiago nuke olako txar baten menpe izan, baina nirea, bueno, menpe ez, ez bait leitzateke menpe, bestea itxoin baino. Ez da gindola, san iruditzen zait batzutan gure estatuari eskatzen dizkiogula behar bata ezaugarri batzuk, jakina, zilegi direnak eta ni ados nago ezaugarri horiekin, baina behar badan ere herrikide batek nahi du beste estatu mota bat eta zilegi da, ze beti oinarrizko kontradikzioa mundu mailan, gainera prensa ikustea besterik ez dago, ikusteko kontraesan funtsezkoa berriro diot da, nazio mailako kontraesana, alegia. Zuk, zure estatua ez duzunean, zu herri menderatua zarenean eta gainerako guztia galdu duzu. Eta beraz, lehentasuna beti da hori berreskuratzea, tresna berreskuratzea, independentzia izatea, hain zuzen ere, independiente zarelarik, okupazio erregimenetik askatu zarenean eta okupazio aparatu guztia desmantelatu dutenean hementik Frantziak eta Espainiak, orduan izango gara gai, gure buruaren jabe izateko, eta orduan izango gara gai, erabakitzen hasteko. Bitartean ez, eta iruditzen zait, independentziaren galera ez dugula neurtzen bere tamainan, alegia, independentziaren galera herri batek gerta dakioken gauzarik eta zoritxarrik handiena da. Ze hori gabe ez da izaten ahal. Ez da aukera bat beste bat zuen artean, eta ez, independiente bagina hobeki biziko ginateke, ez ez. Askatasunik gabe, persona bat bizitzen ezen, duinki bizitzen aldezen bezala, herri baten etorkizuna independentziari gabe da heriotza, suntxipena, beraz izatea da jokoan duguna, ez da? Horregatik diot, zu ari baldin bazara itotzen itsaso zabalean, zure helburua ez da, ez nahi dut liberatu, nahi dut biziraun, baina baldintza batzuekin ez du, nahi duzu biziraun. Beraz, lehen gauza eta bildu behar dugu herri honetako indar demokratiko guztiak hain zuzen ere, hemen ezarrita dagoen erregimen okupatzailearen kontra. Ze hori da lehen kontraesana mundu mailan, beti da nazioa gu bezalako herri menderatuei, Siria sartzen saiatzen baldin badira ere, esan ez, ez kontu nazionalak anakronikoak dira eta burgesak zareten, hori nahi baldin badu ze, ez ez barkatu. Hori da beti lehen gauza. Espainol batek nahi du lehenik eta bain espainoli izan eta espainolak beti elkartzen dira gure kontra adibidez, ezta? Berdin da ezkerra, eskuina eta bar, ze hori da beti funtsezkoena. Beraz, iruditzen zait hori oso, oso zilegi dela nahi izatea estatu mota bat, baina motarena gero etorriko da. Da behar dugu etxeko giltzak berreskuratu gero erabakitzeko nola pintatzen dugun. Ez da, ez nahi dut giltza errekuperatu nahi dualako rosaz pintatu. Ez niri berditzai kolorea hori gero erabakiko dugu. Momentuz giltza gurea zen eta lapurtu egin digute. Eta hori dagokigu guri eskubide bada eta funtsezkoa, eta gainera funtsezko guztietan lehena eta gainerako guztien baldintza. Ea hori buruan sartzen zaigun euskaldun hori. Hau da, independentziaren galera eta independentzia berreskuratzea ez da aukera bat. Ez ez barkatu imperialismoa delitu bada, onun, kartan eta erresoluzio guztietan ala markatua da, eta guri dagokigu eskubide osoz, independentzia berreskuratzea, eta beraz, gure adiskide den horrek, gure adiskide baldin bada, go, Espainian edo Frantzian, egin behar du gauza bakarra, da bere aparatua gure herritik desmantelatu. Eta orduan izango gara aski librekako txartean, erabakitzeko, zer nahi dugun eta nora joan nahi dugun, ez? Lentasuna da izatea dugulako jokoan. Eta izate askotan, noski, aipatzaituzue baloreak eta bar, noski, euskalduna baitugula, adibidez, espainol batzu dituzten balorea baino beak, ezagin nola esan, ez? Baina ez gara indiferentoak ere, humanoak garen neurrian, ez? Horregatik diot, behar dugula, zera, ezagit, bueno, aria joan zait, baina hori, behar dugu berreskuratu tresna izateko. Balore ez gain, adibidez, karakterizatzen gaituen gauza bat eta herriarekin lotzen dugun lehen gauza da hizkuntza. Norbaitek pentsatzen aldu zinez, adibidez, Lapurdi batean edo Zuberoa batean edo Nafarroa batean berdin zait edo Gipuzkoako zona batzuetan edo euskara berreskuratzen aldila benetan gure botererik gabe? Benetan hori norbaitek sinesten du? Lapurdin euskara dago galtzear. Siberuan zesanik ez. Eta toki guztietan dramatikoa da egoera. Mm-hmm. Batzutan harritu egiten gara, egiten ditugulako gauzak pila bat, eta gure borondate guztiarekin, euskaldunok zerbait baldin badugu da, sekulako gaitasuna, gauzak montatzeko, mobilizatzeko, eta bar, eta gero harritu egiten gara adibidez, euskara ez dagoelako ongi, gazteek ez dutelako behar bestera biltzen, ez dutelako behar bezain ongi ikasten, ez agin nola esan, euskarak emateizkigu datuak. Euskarak erakusten digu daukagun gaitzaren sintoma.
Eta euskara ez dago ongi, herria ez dagoelako ongi. Eta pixkat alarma gorria pizteko garaia da, alegia iruditzen zaigu, gure hobe beharrez, eta gure ilusioagatik eta bar, ba, bueno, hobeki gaudela, behar bat abeste gari batzuta baino, nik ez dutala sentitzen, eta sentitzen dut involuzio ideologiko ikaragarria azkeneko urtetan, eta bagoazela, baina maldan bera, eta amildegian, baina bera, ez garelako hartzen zenbateraino galtzen ari garen, eta ari garela, baina hori, adibidez, txalotu egiten dugu, frantses estatuak guri ematea, gure hizkuntzari buruzko, zera, baimentxo bat eta bar, lotxagarria denean, bagizu, gure duintasunerako da, baina zu nire esan behar aldi da zu, nire hizkuntza, zure jabetza balitz bezala eta gainera gu txalotu, en fin, ni hango irakaslea naiz, hango sistema publikoan irakaslea naiz, garbi dut, sistema hori frantsesa dela, nola ez dut jakingo ez da, ba, frantsesa garri biki, ze, frantsesa garri dira oso arro bere buruaren jabez, dute bat ere gainera kamuflatzen, eta bat. Nota bar ez da. Eta noski gure postu batzu, ba, hor daude kolokan, ba, hori ba, eskualde esaten dioten hizkuntzak, ba, hori ez dutelako bat ere zera aitortzarik eta bar, eta beraz, gure postuak eta hor ari ziren batzu Parisa joan behar genula eskatzera, eta nik ez duen ikusten hor nire bura esaten, baina nola joan gona izni Parisera, alegia, nire desagertzea besterik ez nahi ez duenari errego egitera otoi mesedez guta zerrukitu dadila, eman dezagula, baina non gelditu da herri honen duintasuna? Guk egin behar duguna da kriminal horien gandik askatu. Hori egin behar dugu, kriminalak dira. Eta beraz, askatu behar dugu gure hizkuntza salbatzeko. Eta gure hizkuntza da, gure izatearen adierazlea ez da. Bai, nik gauzatxo bat bakarrik, bueno, ezakit matiz bat, edo, bueno, gauza hauniz konpartitzitut baina, ez da balore kontu bat, niretako, patriarkatua eta kapitalismoa ez dire niretako balore kontu bat, niretako nazio ardatzarena, espainoltasuna, frantzestasunarekin, ez dira ulertzen al, estatu nazio hoien sorrerak eta beraz hezkuntza sistema hoien sorrerak, patriarkatua ulertu gabe eta kapitalismoaren interesak ulertu gabe, gehi espainoltasunarenak eta frantzestasunarenak. Hori batetik, eta hezkuntzara ekarriz pixka bat kontua, euskal hezkuntza gintza batez hitz egingo nukenik, ze hori dena biztan da, Espainiak eta Frantziak ez digutelaranen, ale, aski poigitak zaretenez eta aski borrokalariak zaretenez bihartik aintzen independienti izanen zarete. Horren uste dut, hortara jarri behar dugula, gaurtik, eta euskal hezkuntza gintza zerraten dudanean da, prozesu baten gizara ulertuta, jakinta helburua garbi zein den, beraz, subjetu trinko bat behar dugu horretarako biztan da, eta gainera, hezkuntzatik ere bultzatuko duena prozesu hori. Eta nik uste dut kompromiso hori ere, osea, behar dugu hezkuntza sistema propio bat, baina aldi berean buru jabetzi izateko hezkuntzatik zer egin dezakegu, ez? Eta zeintzu horretan euskal hezkuntza egintzarena, ez pixketor matiz bat. Bai, eta ez da bai da honetan, osea, niri beti etorten jago gora kontu behet. Osea, zer eta zetako. Eta nik, igual neure ezintasuna da, ba, nik kontu bixeak beti ustartzen dudaz. Osea, batera bion behar diaz. Argi dakagune eta bat nator anek esan dako iaia guztixagaz. Ba, ni horretan ezin az geratu. Osea, beste urrats bat emon biot. Eta da, buru jabetza bai, zetako, lehen esan dut, estatu propio bat sortzeko geuria izango dana sortzeko. Baina horren bitxartez, segure duten nik lortu, nik argidekot. Estatu gizarte askoz be justuago bat, hobeago bat, berdintzaiague, eta patriarkala izango ez dana, edo neoliberalismoa sustatuko ez zeuena. Bata gehi bestea, osea, niretzako batera joan bidea ez. Eta hezkuntza sistemari dago kixonez, ba, planteamentu berbera egin bidot. Nire buruan bestelakorik ez da kabiduten. Osea, nik beti esaten dut, euskal hezkuntza sistema buru jabie bai, baina ez buru gabea. Hori de, niretzako funtzean egon biko litzakena. Gauza bera esaten dut, estatuari dago kixonez, edo gizarteari dago kixonez. Hobetu gure dut, beti, aurrera behire. Herri honen historixoa
historia zein dan, danok dakigu, eta pairatu behar izan dugun sufrimendue, eta zapalkuntza, eta hori dana, baina begira ezagun aurrera. Eta buru jabetzaren aldarrixe, niretzako da, tresna bat, geure herri mailako eskubideak, eta gizabanako mailako eskubideak bebai, ba, areagotzeko, horixetan sakontzeko, eta benetan geure erara garatzeko eta gauzatzeko. Eta hezkuntzara ekarrita asuntue, ba, bai, lehen esan dut, sistema buru jabea bai, baina ez buru gabea, eta hezkuntza sistema propio bat, baina ez edonolakoa. Ez edo zelakoa, eta gauza bera esango neuke, estatuari buruz, estatuaren egituraketari berari buruz. Estatu eredu batzuk gorrota garritxea diez, osea, gorroto ditzen da, zolakorik ez dut geure herrirako, horren beste maite dugun herrirako, olakorik ez dut gure. Ez arkitektura politikoan, ez hezkuntzaren arkitekturan bez, hezkuntza sisteman bez. Eta, badakite oso astuna nazela, baina ostea be, bueltaun bigara, sistema arkitektura horren zutabeetara, oinarrixetara, funtsezko printzipioetara, eta nora hortik jodeu, argita garbi. Osea, nik gure duten hezkuntza sistema bat, nun heteropatriarkatuek tokirik ez daukon, horreri aurrein bilako geure hezkuntza sistematik bebai, gizarte oron, baina geure hezkuntza sistematik bebai. Eta horrezegatik, praktikara eroan da, eguneroko errealitatera eroan da, onartezinak izango lirake, neskentzako edota mutilentzako ikastetxe segregatuak, adibidez. Ze, koherentzixe elitzake bermatuko. Gizartearen balixoak, hezkuntzaren balixoak, ba, elirake bat etorriko. Gauza bera, ba, segregazioaren ganerako mota guztixei dagokienez. Maia sozioekonomikue, jatorria, eta hizkuntza bebai. Hizkuntza bebai ez daiguna astu. Euskal Herriaren hizkuntza euskera da, argi eta garbi, eta hori sustatu behar dugu eta edatu behar dugu bide batez. Ikusi biko da, oin frantzisen, parkatu gane, nola garatuko den lege barrixea. A ber, ikusi biko da, nola garatzen den hori iparraldean bertan, eta ikastetxe publikoetatik bebai, zenolako trataera emoten jako norreri, nola garatzen den, ze azken finean nik superargidekot, iparraldean euskalduntzea ikastetxe publikoetatik etorri biko da gehiengo handi baten, orduan hori bebai ikusteke dau, zeuen erronka politxe da, emetik aurrera, nola kudeatzen dozuen dugun hori dana. Baina, zera, ari da bueltaute. Ba hori, segregazio, a ber, nik gure badot, gizarte koesionatu bet, euskal estatuen, ezin jot, inolaz ere, inungo eredurik sustatu, kontrako norabidean jun daitekena, edo segregazioa susta dezakena. Orduan, zentzu horretan, niretzako ikastetxen sare bakar bat egonbiko litzake. Ze sare bat baino gehiago etea berez segregatzaia da. Bereizketan oinarritzen da eta bereizkeria sustatzen deu, sortzen deu, areagotzen deu. Orduan, saiatu biko gineke idealak eta gero praktikak, politikak, jarduera konkretuek batzen, koherente egiten, bat etorten. Bai. Jasangarritasuna esaterako beste adibide bat, ipintearren. Geure hezkuntza sistema propioa diseinatzerakoan pentsatu biko genke. Osea, gizarte mailan
hori oinarrizko printzipio bezala gure badugu bultzatu, gure badugu sustatu, jasangarritasun ikuspegi ekologiko batetik, onargarrixe izango litzake egunero, egunero, ehundaka ikasle autobusetan ibiltie leku batetik bestera, beren herrixetatik, beren... Eta, bai, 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 baina, a ber, baina ikasle, nertzako erdigunean ikaslik daz, Baina, posible izango litzake hori planteamendue ikuspegi ekologiko batetik jasangarritasuna dela eta hori egitea, eta ikuspegi sozial batetik be, bai, euren gizatalde naturaletik, euren ingurunet naturaletik, beste toki batera eroateko egunero, eguneroko junda etorrixetan, umiak garraiatzea logiku de, koherente da, ba, bueno, ba, segun eta zentzu diezen geure printzipioak, baina ez dut uste. Bai, nolakotasun edo horretan... Enpresa, patriarkatuari bebai, heteropatriarkatuari dago kionez bebai, edo kapitalismoari, edo neoliberalismoari dago kionez. Geure estatu horretan eta geure hezkuntza sistema horretan mantenduko deguz egun, amen, dakaguzen, printzipio guztiz neoliberal batzuk enpresa askatasunarena esaterako, edo famili gitxi batzuen ikastetxeak aukeratzeko ustezko eskubide guztiz antisoziala, ba... Bai, hori da justu hasieran komentatzen genduna, ez? Osea, badakigu orain zer dakagun, baina orain dagokiguna, eta nik uste dut anek planteatzen duena independentzia eta gero erabakitzeko aukera hori izan leikela alduntze bat bebai, ez kontzientzia hartzea bebai, herritarrok ere kontzientzia hartzea eta horretarako ba, pertinentea da konturatzea zer dakagun eta zer nahi dugun eskatu alizateko oh, bebai, eta erabakitzeko aukera horietaz baliatzeko. Ez bakarrik eskatu alizateko, guk geuk eraikitzeko bebai, Gugan, baina gure buruari arduri, edo gure herriari eskatzeko azkenan prozesu honetan dano kauzelako bebai. Bai, nik hainbat gauza, bueno, ematen du pixka bat, hori ados nago zurekin, baloreak baino gehiago direla hori, hori identitate bada, eta ni horrekin ados nago, eta badakizue gainera, nik ere bagut nire hezkuntza edo heziketa edo aurrei eskaini behar diegun bizitzaren eredu zera amestu bat, eta hori jakina, eta hortaz hitz egin behar bali badugu, hitz egingo dugu. Baina iruditzen zait, hain justu nik izaten aditu dala lankideak ere bai, frantsesak, hori nahi dutenak beraien eskolarako, eta hortan da biltzenak, nolabait esan nahi dut, eta oso zilegi da, eta horiek ere lanean ari dira horretan, oda, bada jende aurrerako ja toki guztitan, aizaten duena aurreratu, bere estatua izan dadila, ba, obea ez da, eta zentzu horretan, eta pixka bat, ba, borobila, nolabait, borobila delako kontua, ba, ezik eta aldatu nahi duena horretarako, ez da. Beraz, baina guk, nire lankide frantses horiekiko daukadan diferentzia da, hain justu beraiek behintzat badutela tresna hortarako, alegia badute beren hezkuntza, eta egin dezakete hezkuntza hori moldatu edo, baina guri falta zaigu tresna oraindik, gu pixkat atzerago, oran ez dut esaten zer dagoen lehenago edo zer dagoen ondoren, ezakitze batera doa, noski ni klasera sartzen naizenean jakina eredu bat ematen dudala, saiatzen naizela, baina justu falta zaidana da, hain justu nire hezkuntza eskaini ahal izatea, ni badira gauza batzuk ez ditudana klasean esan, garbi dago, eta nik sentitzen dudalako hori esateko beharra, eta badakidalako ezin dudala esan, ohartzen naiz, sistema hori ez dela gurea. Behar bada batzuek ez dute hori esateko gogoa sentitzen, eta behar bada horregatik iruditzen zaio gure hezkuntza sistema gurea dela. Bakizu klabea zein den? Hau da, hau demokrazia balitz, eta hemen gure hezkuntza sistema nariko bakina lanean, eta berdin zait horretan, bai ikastola, edo eskola publiko, euskola publiko esaten zaiona, edo berdin zait, edo marianistetan. Bakizu zein litzateken klabea? Zu klasera sartu eta gai izango bagina edo posible balitz, gure postua galdu gabe, eta salaketarik gabe, eta zaki zer, esatea, herri hau menderatua da, herri hau okupatua da, gu Frantziak eta Espainiak menderatuta gauzkate, ez dute gure hizkuntza maite, hori esaten alda, klabe soziopolitikoiek esaten aldira? Ez. Zergatik? Ha? Ez da gurea? La? Ha, ez. Hoxe, hori da, alegia, hezkuntza baldin bada gure komunitatean integratzeko, herri bezala behar ditugun klabeak
aurrei eta gaztetxoi eskaintzea, hori baldin bada hezkuntzaren eginkizune izan barri, claro, egiturazko claro, zapalkuntza horiek, claro, alegia gainetik kendu alizateko klabeak beharko dituzte aurrek, ezta? Ba, gu herri bezala, gure izatearen erdigunean tamalez daukaguna da gure menderakuntza, eta hori ezin dugu esan. Nolabait esan? Ah, ez da gurea, hori da. Kontua da, hain asimilatuta gaude, batzuk identifikatu dutela gurea izatea euskaraz izatearekin. Da bira horrekin ze ziri, ze argiak diren, espainolak eta hain azpigaratuak izanik, ze argiak diren, hortan edo guzti ez jakinak, ez da? Zer nola jakin duten, hori euskaraz ematen da ematen du gurea dela. Baina izue, ni historia erakusten dut, eta euskaraz, zean euskara irakasleok, nola elebiduna den edo, mer izate dugu historia. Bueno, ni bakize historia kontatzen dudan, eh? Eta hango euskarazko historiako testu liburuak, ez du balio honako, eh? Eta euskaraz da, ez duzu? Eta hemengoak berdin, esan dut, euskaraz izatearekin askotan erreskiago ematen diegu jaten Espainiaren eta Frantziaren ideologia. Eta hori alde batetik. Beste alde batetik, gure estatua demokratikoa litzateke, hasteko, euskaldunon autodeterminazio printzipioaren arabera eraikia litzatekelako. Imperialismotik askatu garen seinale, beraz, estatu imperialista baten menpe egon edo estatu demokratiko batean egon, hori ja diferentzia galanta da, eh? Hori ja diferentzia galanta da, demokratikoa litzateke. Demokrazia hori eskola guztietan erakusten da, ez da? Da herriaren boterea eta giza eskubideak indarrean dauden erregimen politikoa. Bueno, ba, gurean, biztan denez, ez da herriaren boterea, beraz ez da demokraziarik hemen, euskaldunon demokraziarik ez da behintzat, eta euskaldun eta eskubide oinarrizkoen urraketa zera lehena gertatzen da, ze autodeterminazioa konkultatua da hemen. Eta autodeterminazioa hori ez du nik esaten, hori onuk esaten du bere kartan eta bere resoluzio guztietan, hori aipatzen du, autodeterminazio eskubidea dela, giza oinarrizko funtsezkoen arteko lehena eta gainerako guztien baldintza. Lehena, hori ukatua duen herriak ez du eskubiderik, guk ditugun eskubide guztiak ditugu espainol bezala edo frantses bezala. Ez dugu besterik. Orduan, demokratikoa litzateke gure estatua. Eta azken puntualizazioa eta da, jo, ze erreski, nola bota dugun zakarrontzira, ze tontuak izan garen horretan, beste estatu batzuk horri heldu diotenean, bueno, bikoka bat balitz bezala, guk estatu bat eraiki genuela, eta behin ere ez diogu lauko egin libreki herri horri, bestatu horri, eta ez diogu inoiz zilegitasunik aitortu hemen ezarrita, ilegitimoki ezarrita dauden herri horiei, ez diogu behin ere libreki, noski ejerzito baten pean, bai, baina libreki ez diogu inoiz oniritzirik eman, eta behin ere ez diogu ukatu zilegitasuna indarrean eman genuenari. Beste batzuk independentzia lortu dutenean, hori ukan dute eta alegia, beren estatuaren jarraikortasuna afirmatu dute, nolabait esan, ez da? Esan edut, nik uste horrek psikologikoki eta politikoki emango ligukela sekulako indarra, jakitea guk estatu bat sortu genuela, aitzindariak izan ginela, hemen gobotereak kontrol ikaragarria zuen, adibidez, erregearena, eta, bueno, esan edut, hor, balore batzu bat zeudela ere, bueno, iruitzen zait, ez ditugula zakarrontzira bota behar, ez da? Ordu, bueno, aipatze, gauza joek aipatzea. Bai, zakit, hauniz gauzatan ados egonta, bueno, badaukiguna da planteamentu dekolonial bat egitea, eta hori baldima daukigu, eta ari naiz barruko kolonietaz, kanpoko kolonietaz, beraz neokolonialismoaren estrategia guzti horretaz, barruko gure barne kolonietaz Espainia Frantziarena, eta gorputzen gain dauzkagun izan ere, bueno, Maria Miesek esplikatzen du hori arrazongi, ez, emakumeak ondar kolonia nola garen mende balde garatu honetan ere, bai, ez, inbisibilizatutakoa zinen gainen sostengatzen diren sistema hauek. Estrategia, erri estrategia bat artikulatu beharko dugu horretarako, nik nahi dut ailegatzea eguna zeinetan posible den gure eskoletan esplikatzea zergaitik garen herrimenperatu bat, zer egin diguten urata bertze eta bertze, eta gaur egun ez bagara horretarako gai, goazen pentsatzera, zer estrategia artikulatzen dugun hori puntu horretara llegatu alizateko. Eta hortik bultzatzen hariko gineateke aldaketa bat, pentsatu nahi dut. Eta gero ipatu delako hor segregazioarena, eta banuen nik ere hor bertze proposamen bat, zakit, desegregatzeko, termino berdintxuetan, desegregatzeko erri estrategia bat, urgentzia badan ikustu dut erri honetan. Eta haunitzetan, bueno, desegregatzeko termino askotan, azteko eta behin hizkuntza ereduen kontu hau. Hizkuntza ereduen kontu hau, edozein hizkuntza eremuko eragileri galdetuta ere, erranen dizuna,
anakronismo badela, ez dira anakronismo bat, da gauza pekuliar bat munduan barren ez den existitzen, hemen existitzen dena intzuzen ere, ba, herri zanpatua garelakoz, eta bueno, gure konplexuen gainean ereiki dugulakoz daukagun hezkuntza sistema, ez? Eta administrazioak eta instituzioak ez badute behingoagatik erabaki hartzen, eta hizkuntza ereduen sistema hori deusesten, eta hizkuntza eredu bakarra sortu, ez duena segregatuko, eta aur guztiak euskaldunduko dituena, bere eleaniztasunetan, eta bar, bueno, gauza modernoi, badakizu. Erra nahi dut, egin dezagungu praktikatik, eta zer egin dezaket nik, bueno, nik eskolara harrera egiten diodan pertsona hori, biztan da zer erran behar diodan, baina zer egin dezaket nik, nire auzoan, nire zaintza sarean, nire euskaltegian, nire talde feministan, nire ez dakiz, nire portalean, nire azokara joaten naizenen, zer egin dezaket nik praktikatik, jak instituzioek ez dute egiten, hizkuntza ereduen sistema honekin akabatzeko adibidez, ez? Desegregatzeko estrategia artikulatu baten bitartez. Eta horrekin bezala, bertze gai guzietan segregazioa dakartzaten gai guzietan. Eta bertze segregazio bati buruz, ze ere larria da, pertsona migratuen seme alabekin, eta normalki hau ere aski lotuta pertsona hoien baliabide ekonomikokin, eta bar, eta bar. Hor ere, bueno, bagoazen gauza bere egitera, eta iduritzen zaita unitzetan jartzen ari garela pertsona hoien gan fokua, eta ranbide, hemen eunekoa arrasa hundia da, eta orduan banatu behar ditugu. Jontxo, herritarrongan instituzioengan jarri genezake fokua, eta autobus batean aurroiek igo beharrean, portzentaiak aldatu ditzazkegu alde batera zein bertzera, eh? Hori batetik, ze, ari garena sortzen da rebiktimizazioak, arrozteak, desarrozte bikoitzak egiten ari ditugu, egiten diren planteamentu praktiko batzuekin, eta horri nik uste dut ere pentsaldi bat eman beharko geniokela, edo bertzenaz hijito komunitateari aitu eta erran, eta entzun nola erraten duten paifikatzen dituzten hezkuntza politikak egiten ari direla, eta bar, eta bar, eta bar. Eta horri denari pentsaldi bat eman beharko diogu, eta badire esperientziak, ba, Ameriketako beltzen eta xurien eskola segregatu horietatik, eta ze autopertzepzio sortzen duten egiten diren politika zeinbait, eta uste dut, hor, asko pentsatzea badugula gai hori. Eta arian-arian desegregatzeko herri estrategia horren baitan, akaso noiz baita llegatuko gara ohartzera, bueno, biztan da, oso agerikoa delakos, sexuaren araberako hori debekatuta egon beharko lukena biztan denez, edo ez behintzat diru publiko sos bakar bat ere jaso, arian-arian erraten dut, noiz baitu hartuko gara, sistema honek ere adinaren arabera segregatzen duena, eta erabat normalizatuta dugun kontu bada, kalera ateratzen garenean bizitza ez da horrela, ez bada soldaduzkako garaibateko kintatan, eta horrek ondorioak dauzka, autopertzepzioan, autonomian, zaintzan, eta hor praktikatik ikasten diren bertze hainbat gauzatan bizitza realean edo adinen arabera segregatzen ez gaituztenean, eta ohartuko gara ere bai, ba, gaitasun funtzionalen araberako segregazioak nola gertatzen diren, eta bar, eta bar, eta bar. Eta horretarako nik uste dut bai, behar dela desegregatzeko estrategia potente bat. Bai. Nik horreri gehituko nioke ez, ba, bueno, beste gauza batzu, baina gure datatera bat delikatu samarra dana, baina ba, bueno, ba, titulartasun, ikastetxen titulartasun anistasuna be igual desegregatu biko genke, esan gure dut. Titulartasun lehen aipatu dut, nire ustetan ba, bueno, ba, sare bakarreko hezkuntza sistema izan biko litzakela. Baina, gizarteko ezinioaren ikuspegitik eta segregazioaren ikuspegitik, begi biztan dagoena da, titulartasun ezberdinen menpeko ikastetxeak egotia berez segregatzaia dela, bereizketan oinarrituten dela eta bereizketa sortzen duela. Ze azken finean, ba, interes danon, interes kolektibuen ganetik, batzuetan titularraren beraren
interesak kokatzen diez, hainbatetan, edo koka daitezke, edo gizarte ororen interesen artin eta titular batzuen interesen artin lehiak sor daitezke. Eta lehen anek aipatu deu, maristak uste dote aipatu dozu zela. Eta, neri ez jat berdin egiten, osea, ez diferente da. Eta horrek be ondorixoak badaukoz. Eta buru jabetzaz baliatuz geure hezkuntza sistema geure erara eraikitzekotan, horixe gauza guztia kontuan hartu biko genkez, eta erantzun bat emon. Zeren araberako erantzune, segun eta zenolako gizarte eredua gure dugun sortun, segun eta zenolako herri eredua gure dugun sortun, hezkuntza eredua bata ala bestea izango da. Eta horren barruan sartzen direz, norak aipaturiko bestelako ezaugarri guztixek. Sexuaren araberako segregazioa, edo hijituena, hijituak geurien egon dira eta egon badaz, aspaldidanik, eta ondino segregatute daz, geurian be. Esan gure dut, batzuetan kolonialismoa aipatzen danean, edo segregazioa aipatzen danean, igual konturatu barik, baina gu be, pertsona morun eta hainbatetan herri morun bebai, kolonialistak izan gaitezke hainbatetan beste kolektibo batzuekaz, geurian dagozen beste kolektibo batzuekaz. Eta orduan, aukerarik egonezkeo ukizkero, geure hezkuntza sistema propixua eraikitzeko, horren guztiaren konstienteak izan biko ginak ebentzat. Eta horien inguruko erabakixek hartun, guk geuk hartu, independentziari esker, baina ahaztu barik. Lehen esan dutena, hezkuntza sistema propioa bai, baina edonolakoak ez enau asetzen. Erantzun godi hori gauza batean bai, eta elkarri hola teoriak zipresti munduko dizkio gaur. Sare bakarraren kontua aipatu duelakoz, eta karo, ohartzen gara, sistema propiorik ez daukagun heinean, hor bada masa kritiko bat, autu bat egiten duena, eta eskola sistema bat edo bertze aukeratzen duena, erranen dut, marianisten kontuan enez hartuko, eskola aukeratzen duena edo ikastola aukeratzen duena, eta bi... Barkatu, laikotasuna esan biko litzake. Bai, niretako bai, ez hor neukan zerrenda. Segregatzaia dia, ez azkutu. Orduan, erranen nuena zen, bietarako autua gaur egun herri honetan egiten duten pertsonen artean, ardatzean dago sistema honekiko begirada kritiko bat. Erran nahi dut, bai baterako, bai bertzerako autua egiten dutenen artean, autu hori egiten duten zuzen ere, sistema hori gure ez dela sentitzen ari direla. Bai, logiko. Beraz, nik masa kritiko hori guzia behar dut. Eta biztan da, nire helburua, nirea eta bertzea unitzena, bai dela sistema publiko komunitario buru jabe euskaldun bat eta bar. Nola egin dezakeguri? Badira proposamenak Europan barrena eta badira proposamenak gaur egun ere Euskal Herrian maiganean. Municipalismotik ikasi dezakegu zerbait. Erre nahi dut, zer instituzio zilegi zaigu estatu honetan, zer instituzio publiko zilegi zaigu iragazkorrago zaigulakoz, edo ez dakit UEMaren esperientzia behira dezakegu, udalbiltzarena, bain zuzenen udaletxeena da. Bai, iragazkorrena zaigulakoz diot, eskuragarrena zaigulakoz, seguraski ez zidur independiente garen egunean edo buru jabetza hori praktikatzeko, autodeterminazio eskubidea praktikatzeko autua daukagun egunetik aintzinera, eta independiente gauden egunean, hori sare hori hor mantenduko, instituzio hori hor egonen da. Beraz, hori oinarri bat izan daiteke. Eta ez dut gehiagin luzatu nahi honetan, baina badagokigu gaurtik publikoa komunitarizatzeko aukera eta komunitarioari babes eta aitortza publiko emateko aukera hori pensatzea, bide hori jorratzea, bide hori saiatzea. Nik uste du baietz. Herri ez hitzailearena, bertze, ez,
sare horren baitan edo, ez, artikulatzen ari dena, oinarri eta herri zitzailearen eta filosofia guzti hori, udalmailan artikulatzen ari dena, udalmaila delakoz, ba, hori, erran dut, irisgarriena, iragazkorrena zeiguna, eta publikoa eta komunitarioa uztartzeko aukera ematen digun instituzio hori. Goazen saiatzera, instituzio horretatik abiatuta, esaten duen leno ez, Euskal Estatu gintzaren muinean jotzen duen horretara, nik uste dut, hortik probatu beharko dugula. Erraten dut udaletxea izan daiteke auzoa, eskualdea, bueno, hor, maila horretatik munizipalismoak ematen digun, maila horretatik edo. Zehaztapen pare bat, galdera bat, eta zehaztapen bat, galdera bat, nora, bai, bat nator, osea, historian ikusi dugu, eta logikoa da, eta zilegi da, bebai, egun dakagun sistemaren, hezkuntza sistemaren kontrako masa kritiko bat badagola, eta eskerrak, ze masa kritiko horren ekarpena historian zehar, izan da, gehien bat hizkuntzaren eta euskal kulturaren ikuspegitik, ba, oso handia eta eskertzekoa eta goraipatzekoa. Baina gaur egun, masa kritiko horren autuaren ondorixua gizarte ororen koesinoari behire, ona da, txarra da, hori de geure buruari eta danon artean galdetu eta... Bai, nik hori kokatuko neuke segregazioaren... Autuaren jatorri xe bai uler dezaket, baina autu horren egungo gizartean autu horren ondorixua hori ben neurtu biko genke, aztertu biko genke. Eta gero, zehaztapen labur bat, xume bat. Nik argi dekot, osea, geure eraiki gure duten, estatu libre baten, eraiki gure duten hezkuntza sistema propixue, herritarra izan biko litzakela berez, derrigorrean, herritarra. Baina herritarra bere alderdi, bere aspektu guztixetan. Osea, ikastetxen kudeaketa herritarra, hezkuntza administrazioa bera herritarra bebai, herri hezkuntza administrazio herritarra bebai, eta herritarra bebai titulartasune, danak izan biko lirake herritarrak alderdi guztixek. Bai, bueno, hainbat gauza... Eta gero joango gara amaitzen, bale? Borobiltzen. Borobilt. Oso, no, venga. Bai, bueno, hainbat gauza daukat esateko. Lehena, bai, nisariarekin ere ados egon naiteke, alegia, bueno, zera independiente izango garelarik, nik ere irudikatzeu sare bakarra, ez da, estatu gehienetan ala dute, eta zergatik gurean ez, ezagin dora esan. Baina sare hitza entzuten dutanean, pixka susmo hartzen dut ezote garen ari, orain hemen dugun ari buruz, eta hor bat hobetsi beharko genuelakoan edola, ez da. Eta nik hemen denak espainolak ikuste ditut, eta han frantsesak, ez dut ikusten euskaldunik inon, noski badirela irakasle euskaldunak, abertzaleak, eta ite dutena, ne dutena, baina egitura espainola da, egitura frantsesa da, ez? Ze bestela, askotan esaten dugu, bai, hemen Frantzia instalatua dago, Espainia instalatua dago, bere aparatu zera politikoa ezarrita dute, zile gabetasunik gabe, noski, beti violentziaz eta bortxaz eta hori dena, ez? Ez dakigun hori antz. Eta gero ematen du hori, ze esaten dugu hori hola dela, baina gero esaten dugu hemen zera Eusko Jaurlaritza dagola, Eusko Parlamentua dagola, eta esatu zu, ha? Eta ordu non daude Espainiako egiturak, ez? Esatu zu, ez, horiek dira Espainiaren egiturak, autonomiaren bitartez kamuflatuta, ez da? Eta oso, oso ikaragarrizko gutxa gure aldetik, gure esaten dudanean, berbada, esan edut, herriaren aldetik, egitura eta erakunde horiei euskal izena eman izana, ze kamuflatzen du. Eta beste kolore bat ematen dio, eta berriro herri inozentea gara zentzu askotan, eta guk irentsi dugu benetan hori Eusko Gobernua dela, edo eskola hori euskal eskola dela. Eta ez da, ze bestela non dago Espainiako eskola. Edo norbaitek pentsatzen aldu Espainiak oparitu egin digula eskola. Olako erakunde garrantzitsua herri bat entzat, edo zein herriren zata importantea biziraupena bermatzen du, normalizatzen du. Zoritxarrez, norabait esan, eta normalizatzen du justu, bai, zu izan zaitez paio eta ez hijito, espainol eta ez euskaldur, eta hor, noski, markatzen du, normalizatzen du, olako eginkizun bat, nori eta guri menderatu nahi duen herri horri ematen digu, bai, to, beraz hemen dago Espainiako eskola,
Deituko dugu euskal eskola, deituko dugu ikastola, ze antzekoa da. Ikastolak izan dezake, batzutan ikastolakoak asaldatu egiten dira, hori entzutean ez da. Pixka ematen du leian gaudela norden euskaldunago bai, ikastolak izango du behar bada erabakimen handiagoa, kurrikulunean, eta nik ez utukatzen hori, baina nolan ere, energia ez duan sartu nahi zuzen ere, zein den euskaldunago, ze justu atarabar gara hortik. Baina ez gari horretaz, bai, eraiki gure dugunaz baizik. Bai, baina esan nahi duana da, hain justu horregatik nahi dut independentzia tresna gisa, hain zuzen Hori. Gure hezkuntza ere egitzeko eta bakarra, ulertuzu? Osea, ez nahiz hasiko zein den, ni iruditzen zait azkenean buelta eta buelta itzultzen garela beti, bai, independenteak izan behar dugu hortan ados gara, uste dut, baina nolabait zerekin dezakegu hori lortu bitartean, eta ni justu egingo nuke justu galtzerdiari buelta eman, eta esan ez da zerekin behar dugu hori iritsi baino lehen, ez da zerekin orain, hau da, gu hemen orain ari bizu beharko genuke, nola egin independente izateko. Eta euskararen normalizazioari buruz egin zenuten mai inguru hartan ere, beste gairik, hau da, euskaldunak elkartzen diren toki batean ez luke egon behar beste gairik. Nola lortu independentzia, ez dugu beste arazorik. Hau da, badugu gaitzikaragarri bat eta bada botika bat, biziki efektiboa, txerto bat, ez? Eta da, independentzia, gure gaitz euskaldun bezala, nola baita esan, nazioari dagozkionak eta herri izaerari dagozkionak. Ditugun arazo guztiek jatorri bat dute, gaitzaren soluzioa da, hori konpontzea, hortarako dago, independentzia. Zertarako ibili, ez baina independentziari gabe nola egin, euskarak aurrera egin dezan, hori iruditzen zait, askotan, jartzen garenean badakigun arren gero galdu egiten garela. Zarbidetan eta berriro diot lehenago aipatut alarma gorria pizteko unea dela, ez nukere alarmista izan naiz, baina iruditzen zait batzutan errealismoa gainitu behar zaiola gure betiko optimismo batzutan pixka patologikoari ze aizu amildegian baldin bago den horbeinik esan beharko du amildegian gaudela bai, zepestera denak aurrera goaz eta denak akabo. Orduan errealismoan iruditzen zait behenetan alarma pizteko unea dela, ez gaudelako ongi eta beharko genuke, baina urgenteki bide horretan jarri. Eta erresistentzia mugimendu nazional potente eraginkorta estrategiko bat antolatu eta horra bideratu gure energia guztiak. Horra bideratu, ze hori da, hau da, ilzorian dago gaixua, eta behar dugu estatu batuetara joan ezagize botikaren bila. Eta bitartean, ados, paliatiboak emango izkigu ez da din hilbidean, baina helburua da botika hori. Ba, nik sinistu nahi dut bide horretan gaudela. Hori da, sinistu nahi dutena, ez dakidan positivismo, psikopatologiko horietako bat, baina pentsatu nahi dut prozesu horren bidean gaudela, eta nolabait era honetako solasaldiek ere piztu badezakete behar eta amildegia, bueno, bagauz nun baiten, eta zeo zer egin beharko dugu hori pizten baldin badu, netzako bide honean goaz. Eta apurbete norak aipatzen zuen bidetik ere, bueno, zer egin leikegu eta nola eman ditzazkegu pausuak iristen dan bitartean, ze geldirik bez ezin gara egon, eta bestea da beste estremoa, ez? Eta orduan, ba, edo udalgintzatik, edo gure eskoletatik bertatik, edo gure ikastetxetatik abiatzea, edo joan gara apurbet bebai zehazten zelangoa izango litzaken hezkuntza sistema edo hezkuntza eredu hori ere atera da zerrenda luze bat, bueno, norazi da, zu bebai aportazioak eta Pedrok bebai. Ba, nik uste dute irudikatzeko lehen pausu bat eman dugula eta irudikapenarekin alduntze hori dagoela, hau da, aktiboki ari garela edo jarrera aktiboa dakagula hau aldatzeko eta printzipioz hezkuntza bezalako, ez, ba, gure, zuk esan duzun moduan, gure gizartearen oinarrizko zutabe badanean, fundamentala danean, ez bakarrik pertsona moduan ezitzen gaituena eta irudikatzen gaituena eta jartzen gaituena, ez, balduntze horretan, herri moduan ere, ez, eta herri moduan azkenengo galdera zan hori, ez, hezkuntzatik nola lagundu dezakegun edo nola lagundu daiteken burujabetza prozesu horretan, ez, izan lehik ez horrelango planteamendu aktiboak eta hasi mugitzen eta hasi, baina ez dakit beste zozer proposatu nahiko zenuketen. Nik galdetu barik emetik aurrera hezkuntzatik nola lagundak isoken buru jabetzari, nik usteet galdera zuzenagoa izango litzake, hezkuntzatik nola lagundu da otzon oinarte buru jabetzari. Zer nik usteet hezkuntza mundutik buru jabetzari
eginiko ekarpena errekonozitu beharra dau. Eta aspaldikoa da, eta handixa da, ikaragarrixa da. Osea, hizkuntza, kultura, tradizioa, nazio izaera, horrek gauza guztixak, geurarte azkenengo 40 urteotan eragozpen. Geuria ez den sistema baten barruan be, dekolonizazio prozesu horren barruan kokatute be bai. Eta ba hori, ba, oztopoak oztopo, eragozpen, baina horrek gauza guztixek geure eskoletan landu dire eta lantzen ari dire egunero, une oro. Osea, hegoaldean, hego Euskal Herrian azken urteotako euskalduntze prozesue, zailtasunak zailtasun, baina eredugarria izan da. Bai. Aberoin Frantzian, iparraldean, nola gauzatzen dozuen. Baina nik usteat, buru jabetzari, hezkuntzatik eginiko ekarpena aitortu beharra dagola. Bai, baina hori igual daulotuago identitatearekin, ez? Horrek aipatu dituzun, buru jabetza edo gehiago litzake autonomia edo erabakitzeko ahalmen hori edo ez, mai gainean jartzea be bai, nori izan nahi dugun bide horretan. Badakizu zepazten dan, hitzak eta kontzeptuak eta batzuetan mamuak ere, deskriptiboak izateaz gain, performatiboak be badiela. Alde batetik errealitatea deskribitzen dabie, eta horretako erabiltzen daguz, baina aldi berean, errealitatea be edo errealitatearen zati bet geure pentsamendu barnean eraikitzen dabie. Eta horixen batzuetan, horixen preso geu be bagara. Hainbat hitzen kontzeptuen edo esanaien preso gara. Orduan, zentzu horretan nik uste dut, berriro dinot, osea, buru jabetzari bere osotasunean independentziari bebai eskoletatik eginiko ekarpena handixea izan dela. Gustako leitzaidake, emetik aurrera, ondino handixea gue izatea. Eta ez bakarrik zuk dinosun morun nere ustea palin bentzeet, ez bakarrik zentzu horretan identitatetik abiatut eta, benetako demokrazia ane aritu da. Oida, nik uste dut identitatea gainditu inbehar dala. Bai. Baina, demokrazia errealaren barrun, joera edo mugimendu nagusi bi kokatzen diez. Alde batetik, gehiengoaren hitza, botazinon bidez eta egiten dana, edo badauz bestelako bide batzuk eta, baina gehiengoaren hitza. Hori da, irizpide kuantitatibo bat. Baina horregaz batera badau, bigarren atal bat, kualitatiboa dana, hau de. Gobernu edo gizarte edo herri edo estatu edo dana batera, justuagoa, berdintzaileagoa, hobeagoa, azken finean, egun dakaguna baino. Eta batzuetan hori bitxek batera doiez, beste batzuetan ez. Eta hezkuntza da, hain zuzen ere, bitxen arteko elementu zuzentzaile posible bakarra. Biak uztartu ditzaken elementu bakarra. Eta orduan, irizpide kualitatibo hortatik abiatute, nik uste dut, hezkuntzak zeregin handixa dauko, hezkuntzaren bitartez, demokrazia, gizarteko ezinoa, berdintasuna, dekolonizazioa, feminismoa, benetako aukera berdintasuna, horixek guztixek lantzeko
ezinbestekuk diez horiek danak benetako demokrazia erreal baterako. Eta hori ze bakarrik aldia landu, aldia lortu hezkuntzaren bidez. Joango gara azken... Bale, saiatuko naiz, Laur. Gaurko Euskal Herrian, duela urte batzuetako kalkuloa da, Nafarroako zonalde diskriminatuan, Euskararen zonalde diskriminatuan, ume bat euskalduntzeko, egin behar duzunean autua, batetik drama da, zure herriko eskola, kinkan jarriko duzula, zure eskola txikia, zure herriko eskola txikia, eta bigarrena da, kalkuloa eginda zegoenean, ilargira amairu bidai joan ta etorri egin behar direla urtean aur bat euskalduna izatea nahi baldin baduzu. Maulen, gaurko Euskal Herrian, bigarren hezkuntza egin behar baldin baduzu, gero baxoa edo brebet egin behar duzulako, egunero Baionara joan etorri egin behar duzu, edo Baionan, bueno, hor gelditu lotara, gaurko Euskal Herrian. Eta data guztiz ere, bueno, beraz, hegoaldean lonloeren baitakoa dira eskola eta ikastola guziak kurrikulumaren egokitzapenak egokitzapen. Eta iparraldean, Frantziako estatuak ezarritako lege baten baitakoak. Hori da gure drama. Batzutan... Horretarako behar dugu buru jabetza eta independentzia eta estatu propioa. Batzutan... hezkuntza komunitatean sortzen dituz diren eztabaidek autokritikarako bideak izten dituzte. Ze autodefensa posizio hoietatik nekez egingo dugu autokritika ageriko eta publiko bat. Bai? Nik uste dut badagoela kinka bat eta bataia bat eta borroka bat eman beharra gaur egun Euskal Herriko hezkuntza komunitatean. Baina ez ematen ari den termino edo, bueno, ez dakit framinga batzutan proiektatzen ari den termino hoietan, baizik eta bataia egin behar dugu eta sokatira lehiaketa borrokatu behar dugu, kontuan izan eta bertzealdean ditugula bi marko arrotz, heteropatriarkatua eta neoliberalismo. Erraten zuen Hannah Arendtek, eskola dela eremu publiko bat, non jende alkartzen den. Zentzu horretan ere intersekzio bat da eskola, sekulako aberastasuna ematen diguna, eta sekulako aukera ematen diguna, sekulakoa. Eta bukatuko dut, erraten horretarako biztanda subjektua berrosatu beharko dugu, trinkotu beharko dugu, zabaldu beharko dugu. Eta, bueno, Anek aipatu duen gauza batek ekarri dit burura, Freire eta Ilitzen arteko eztabaida bat, Freirek errat hitz egiten zuen zapalduen pedagogiaz, eta Ilitzek pedagogiaren zapalkuntzaz. Igual egokia iduritu zait bukatzeko ez, baina nire autuan, nire hezkuntza militantzia horretan, eta historian gertatu dena ikusita, nazio askapen prozesu orotan hezkuntza sekulako tresna izan da. Eta gaur da bigarren errepublikaren egun hori, ez? Izendatu zenaren edo ezarri zenaren eguna, errepublikaren txako hezkuntza garrantzitsua izan zen, Black Panthersen txako hezkuntza garrantzitsua izan zen, edozein Latinoamerikako askapen prozesuan hezkuntza sekulako garrantzi izan du, Rojavan hezkuntza sekulako garrantzi izaten ari du, Reggio Emilia, Italia gorri horretan ere, komunista horretan ere sekulako garrantzi izan zuen, eta bar, eta bar. Eta horrekin gelituko naiz, Euskal Hezkuntza Gintzaren idei horrekin, ez, egin beharrekoa oraindik lagunduko badugu hortik ere bai herri honen askatzea. Herri gintzarako ezinbesteko tresna. Bai. Oso, ondo, eskerrik asko. Bai, bueno, ba... Hori Pedrok bitan aipatu duenez, hola nerei begira, aber Frantziak zer egiten duen lege berri horrekin, nik zarantzarik ez dut. Zebetego de bestela aukerak ematen, ez? Zen batetan ari garen esperoan, aber Espainiak zerbait egiten duen, aber Frantziak ez dute duz egingo, Siria sartu. Hau da, ez dago fidatzerik, kriminal hoiekin ez dago fidatzerik, beraz, eusakit, legeaz EBS egin dutela, auskalo, benetan gero gauzatzen duten, eurkituko dute zirrikituren bat, hau da, hoien eskuetan gure gauzarik preziatuena, horre, zera, arriskuan dago. Hortarako daude eta hemen, ez? Hori ez zintzaigu aztu. Ze bestera beti gaude, beti hola konfiantza bat, adar zara egiten duten, hori alde batetik ez dute deus egingo, kalte, eta gero esan duzu, ea, zuei dagokizue, ez hain zuzen nire dutana da, guk gure esku izatea, hain zuzen ere, euskararekin zerbait egin alizatea, eta horretarako behar dut
kriminal horiek nire lurraldetik kanporatu eta nek nire jabetza hartu, dagokiguna. Ze, demokraziara aipatu da hainbatetan eta iruditzen zait deno badakigula hemen demokrazia defizitario bat dagola, hortan hori entzuten da, ez da, hau demokrazia bat ezera entzuten da, defizitarioa den neurria, baina erregimen bezala demokratikoa dela gutxik jartzen dugu zarantzan, esango nuke, behitzat hori ikusten dudik eguneroko politika gintzan, ez da, euskal politika gintzan esaten den horretan. Ze, demokrazia berriro diot, herriaren boterea baldin bada, hemen euskaldunok ez dugu botererik, hain zuzen ere hori da gure gaitza, eta gainera, giza eskubidetan oinarritzen baldin bada demokrazia, eta horretan ezberdintzen da beste regimen batzuetatik, hemen lehena eta gainerako guztien baldintza den hori konkurtatu zaigu. Beraz, ez dago demokraziarik, ez defizitario, ez dago, hemen dago fasismoa, hemen dago imperialismoa. Eta imperialismoa dagoen neurrian, imperialismotik babesteko herriei ematen zaie autodeterminazioa eskubidea, aktibatu egiten dena hain zuzen, imperialismoak urratzen duenean, bere lurraldean libre bizitzeko duen eskubide funtsezkoa, urratu egiten zaionean. Hori errekuperatzen ez dugun bitartean, hezkuntzak egin dezake, noski, hain zuzen ere klabe soziopolitikoiek ematen, gure aurrei esaten ez, zuetzara espainola, zuetzara frantsesa, euskalduna zara bakizu, hori noski egin daitekela, hortarako dago ez da, eta aurrei hori esaten diegu, aldugun tokietan eta aldugun moduan ez da. Orduan, egin dezake, baina azkenean hau gauza politikoa da. Nik ez dut esango hezkuntza zenik gauza politikoa. Dagoen gauzari politikoena da, baina honek gure gatazka behar du alta politika. Eta beraz, alta politika horren eginkizuna herri honetan dutenek, edo herriak norbaiti ematen baldin badio, konpondu dezala hori, hau da, ekar dezala, noski herria atzean duela, independentzia. Bakizu, nik ameria bat baldin badut etxeko komunean eta fontanero bat deitzen baldin badut, nahi dut fontanero hori izatea majua edo ez, ameria konpontzea. Eta iruditzen zait herri honen ardura dela, bere hau da, konfiantza eman dien politikari hoiei, erantzukinzunak eskatzea legia, independentziaren alde benetan zer egiten den. Esan nahi dut, hezkuntzak egin dezake, baina azkenean hori da, politika kualifikatua behar du, eta iruditzen zait hori ere, hemen esan egin behar dela, nolabait. Eta pixkat hori, labukatzeko. Oso, ondo. Ba, listo. Pentsatzen nuen ordu baterako edo izango genuela. Ordu eta erdi eman dugu. Eta itzizkeno. Streamingetik pentsatzen dut nahikoa dela. Eskerrak eman beste aldean daudenei. Eskerrak noski islariei. Helduleku netzako oso interesgarriak eskaini dituzue. Oso aportazio netzako aberasgarriak. Faltan gaur hemen gaudera faltan botatzitut honelango gehi hau. Uste dut asko hitz egin behar dugula. Behar ditugula foroak hitz egiteko eta adosteko eta diskutitzeko eta eraikitzeko. Amaika gara injustu hori bilatzen du ekimenak, elkarguneak eta eragileen arteko solasaldiak eta alduntze hori bilatzen du. Esango nuke helburuak bete ditugula hirugarren solasaldi honekin, berriz ere eskerrak eta hau ez da bakarrik hemen gelditzen, norbanakoan esku gelditzen da be bai. Ba, masa kritiko horren parte izatea, bai maila guztietan, bai aurrekoan euskalgintzan, orain hezkuntzan eta etorriko diren horietan, badakazue manifestua ere eragilek sortutakoa bide horretatik sortua dago, apurbet alduntze horretan eta independentzia ez dakit, baina kontzientzia hartze bide horretan, beraz, gonbidapena irakurtzeko eta hurrengo solasaldietan gurekin egoteko. Mila esker danoi. Zuei. Zuei.